Hasiko gara infografia prestatzen. Horretarako argi izan behar dugu zeri buruzkoa izan behar den. Eta argi ez badugu aukera daukagu adimen artifizialari galdetzeko. Guk erabiliko dugu aplikazio hau, queen2.bost chat. Hau txinoa da, baina oso ondo funtzionatzen du. Eskatzen dizuna da logeatuta egotea, baina doainik da. Hemen idatzi behar duzu galdera. Nik prestatuta daudanez, ez dut idatzi behar, baina hemen eskatzen diot 10 gai bilatzeko, ezta? Ikusten duzuenez, ulertzen du oso ondo euskera eta nahiko ondo idazten du. Hemen proposatzen dizkit 10 gai eta nik aukera daukat aukeratzeko hemengo bat. Adibidez, ez dakit, aukeratuko dut hau, gurpileena, bale? Igual geometria eta neurri kritikoak ez, baina agian izan daiteke gurpil bat aldatzea. Ikusten den bezala, honek balio du ideiak jasotzeko, ezta? Venga, hartuko dugu hau. Jakinda zein izango den gaia, orain hemen galdetuko diogu garatzeko pizka bat gai hori. Prestatuta daukat galdera, eta, zakatzen dut, eta hasiko da garatzen, ez? Emango dizkit pausuak. Hau egiten duen bitartean, esango dizuet bideo motxak grabatzen ari naizela, eta azken pausuan beste programa batekin montatuko ditut bideo guzti horiek sortzeko bideo bakarra. Bitartean utziko diogu garatzen puntua galdera hau. Bale, uste dut amaitu duela, azkenean proposatzen dizkigu 8 puntu, bale? Eta, errebisatuko ditugu egiten dugun bitartean, baina gainetik ikusita itxura ona daukate. Hurrengo pausua izango da infografia hastea egiten. Horretarako erabiliko dugu Geniali. Hemen, ezagutzen dugu, aurreko kurtsoak honekin egin genuen, eta hasiko gara bat sortzen. Orduan, hemen agertzen dira plantilla asko, eta ikusi behar dugu guretzat egoki bat. Beitu, adibidez honek badauka itxura ona, ze gu sartu behar ditugu 8 atal, eta hemen agertzen dira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, baina nik uste dut erabil dezakegula. Orduan erabiliko dugu hau, plantilla hau, eta hasiko gara konfiguratzen. Ze 8 atal direnez, uste dut hemen, 8 dira, editatu behar dugu sortzeko beste bat. Orduan horretarako, hau mugituko dugu. Ikonoak aldatzeko lehenengo gauzea egin behar genukena izango da ezabatu. Ezabatzen dugu. Eta hemen etortzen bagara rekursoz, adibidez hemen erreminta jarri beharko genuke, biatuko dugu aber zerbait dagoen, jar dezakegu adibidez, hau. Hemen ikus dezakezuen nola gelditu den. Aldatu ditut ikono guztiak, hau denak topatu ditut
geniali barruan, baina gurpil honen irudia ez. Horretarako joan behar izan naiz ona, hau da beste web orrialde bat, Pixabay, hemen agertzen diren irudi guztiak doainik dira, eta lizentzia daukagu hartzeko eta erabiltzeko arazorik gabe. Orduan topatu dut gurpil hau, jaitsi dut, eta jarri dut hemen erdian. Orain egiten ari garena transizioak ondo jarri. Sartzen bagara hemen, ikusten dugu nola hau ez den mugitzen. Orduan hemen egingo duguna, hau txikituko dugu pizka bat, sartu transizioan eta kopiatu. Sartzen gara irudian, sortu dugun irudian, eta itxatzi animazioa, baina aldatuko diogu zentzua, sartuko da bestaldetik. Eta hori egingo dugu guztiekin, pizka bat txukun gelditzeko. Amaitzeko bururatu zait honi efekto bat ematea, sartzen bagara hemen efektoetan, jarri dut kontinuo eta bueltak ematea. Orduan hau ikusten dugunean, oroar egongo da gurpila bueltak ematen. Tontakeri besterik ez da, baina polita geldi daiteke. Orain, zer egingo dugu? Bi puntu hauetan sortuko ditugu irudiak. Orduan hemen izan behar da gurpila bat kentzen. Orduan horretarako sartuko gara chat GPT-en, eta hemen sartzen bagara hemen esploratzailean badaude hainbat aplikazio erabiltzeko, eta guk erabiliko dugune izango da hau. Dale. Orduan eskatuko diogu irudi bat sortzea, neska bat adibidez, neska kotxeko gurpila aldatzen. Euskera ondo ulertzen duen, ematen du baietz. Uste dut ulertzen duela, sortu irudi bat. Zer proposatzen digun. Ez dute zer jarri, ea marrazkia izan behar den, argazki erreala, baina, saiatuko gara ikusten. Baitu, ez dago izki. Orduan honekin ken dezakegu, jeiz dezakegu, edo bestela azkarrago erabiliko dut herramienta hau mozteko, aldatzen diot erabatean formatoa, nahikoa. Orduan orain etorriko naizona, gurpila bat kendu, eta sartuko dugu hemen. Oso handia denez, txikituko dugu pizka bat, eta jarriko dugu hemen. Nahikoa, beste puntua izango da, diskua eta frenoen egoera egiaztatu. Kopiatuko dugu testua, joango gara ona, atzera, eta berriro sartuko gara. Jarriko dio oso ondo dagoela, baina beste argazki bat nahi dudala. Disko eta frenoen egoera egiaztatu. Neska, jarriko dut orain mutila. Mutil baten irudia.
nahiko azkar doa, 10 segundu inguru edo, frogatu ditudan beste aplikazioetan, igual denbora gehiago itxaron egin behar duzu, baina hau nahiko azkar. Ez dakitu lertuko duen ondo galderaz, igual jarri behar nion kotxe batena izan behar dela, bai, agertzen zait txirringarekin, bale. Orduan, editatuko dut galdera, eta jarriko dut kotxe baten diskoa eta frenoen egoera egiaztatu. Mutil baten irudia. Venga. Vale, jarriko diot hemen irudia sortu. Aurrera. Bueno, ja, amaitzen ari da. Bueno, denbora gehiago behar duela dirudi. Bueno, bitartean, sortzen duen bitartean azalduko dizuet nola osatuko dudan bideoa. Momentuz, grabatzen ari naiz OBS programarekin. Eta ikusi duzuenez, bideo motzak egiten ari naiz. Bideo guztiak sortzen ari dira karpeta honetan. Bai? Eta asmoa da, gero, programa honekin deitzen dena justo orain jaitsi dut, OpenShot. Bai? Honekin elkartuko ditut bideo guztiak eta montaje txiki batekin, bueno, osatuko dut bideo bakarra. Bai, gero ikusiko dugu, momentuz, guazen, baitu, pues, igual interesgarriena hau izan daiteke. Egingo dugu gauza bera, moztuko dugu irudia, bai, beste formatua emanez, eta orain barkatu joango gara ona editatuko dugu barkatu editatu lehioan sartu, berriro editatu eta hemen itxatziko dugu irudia bai vale bueno, hau falta zaizkigu gauza hauek aldatzea egingo dut orain momentu batean eta amaitutzat emango nuke infografia bideoa geldituko dut eta egingo dut beste bat ikusteko nola montatzen dudan bideo guztiak jarraitzen ari naiz montajearekin sortu ditut orain arte 7 bideo gehi grabatzen ari naizena eta konturatzen ari naiz ja 17 minutu egin ditu dala. Orduan saiatuko naiz zerbait mozten, 15 minutu baina gutxiago iraunpena izateko. Orduan, jarraituko dut horrela eta berehala igoko dizuet bideoa. Eskerrik asko eta agur.